horretan ikus dezakezuenez, eztabaidak gogor darrai antolatzaileen artean, eta naiz eta buia jarri eta baliza bere lekuan dagoen, jakin beharko dugu antolatzaileen iritzia eta horretarako prest da Xabier Randuez. Bai, gure onduan Jose Ramon Garate, une honetan telefono hitz egiten ari da, pixka bat txoiteko esan dugu, komenigarria da, interesgarria, antolatzaileen iritzia jakitea, ea ba, Jose Ramon Garate gurekin dan, hementxe daukagu, Jose Ramon, badirudi jatana konpondu dala, bintzat zozketa eginda, eta hirugarren txandakoak arituko dira orain, Kostapelen kaletik, San Pedro bigarrenetik, hori hirugarrenetik, eta Castro laugarren kaletik. Gehiegi ez alda luzatu gau. Bueno, bai, da, nahi nuke beti ordutekin ja errespetatuz bere lanak egiteko arraunariak, baina, tokatzetanen sorte txarra. Orantxe entzuten genion Donibanekoen ordezkariari, orain lanean, orain naizula agirtzen. Beraz, lehen erabaki da hirugarren txanda ingo zutela, eta orain berriz ere nahi zutela. Zergatik izan da hori? Bueno, nik ez egin Donibaneko zen edo, baina bintzat, hirugarrengo juezak hori izan digute, itea da plazatu baliza jarri arte, eta orduan nola beak arraunketan induen, aurrenko zaibu arte, denbora emateko, aurrena hirugarrengo tandeko jugatuko gela. Guk ados eman du, eta beste kamiluk ez dago. Suerte txarra, ez da, etxian hau gertatzea? Bai, mazkena da antolaketako, bai, suerte txarra. Horan ja, lehenbailen, ia irtera ematen den, eta gero bigarren txandari, eta dena ondo ateratzen den, azkenean, ez? Hori da, bai, gero normaltasun baten, estropada jutia, eta arraunen hastia. Bai, eskerrik asko. Bai, zui. Hemen txistuak eta txaloak nahazirik ditugu, uztarturik, baina epaileen erabakia hori izan da, orain berez hirugarren txandan aritu beharrekoak arituko direla, eta ordena ere gogoratu, lehen kaletik Kostape, hauek dute aukerarik gehienan Euskal Liga irabazteko, bigarren kaletik San Pedro, hirugarren kaletik etxekoak, Oriotarrak, eta laugarren kaletik Castro, eta gero egin beharko dute lan, hurrengo txandan, Hondarribik, Donibanekok, Trintxerpek eta Astillerok, ez dakigu, orden horretan izango diren ala ez dakigu lehen zuten kale beretik aritu beharko duen untzi bakoitzak, eta hortxe duzue. Lehen aipatu dizueguna, nola gelditu diren kaleak, hirugarren txanda honetarako. Orain berriro puntua hartzea eta konzentrazioa burura ekartzea ez da erraza izango, baina horixe da egin beharrekoa, eta nik uste orain bai patroiek eta bai arraunlariek ere hori garbi izan behar dutela, naiz eta badakigun ez den erraza. Ahaztu gertatu den guztia, ahaztu gero izan daitezkeen eztabaidak, utzi lehorrekoa, eta hemen egin behar dena da, orain lana egin. Koldo, gure alboan daukagu Pedro Etxeberria, lehen hitz egin dugu berarekin, hasieran Donibaneko ordezkariak onartu du txanda atzeratzea, eta gero berriz ere atzeaka egitea eskatu du, edo zerrati izan da hori. Hasieran esan dugu, atzetzeko da, guk usten genuen 5-10 minutuan ja konponduko zala, ez? Badizen problema hori. Baina ja ikusita zenbaten boa pasadan, ja guk prest gaude estropada jotzeko, eta beste ordu erdi bat itxoitia nik uste ja guretzako okerro izango zela, ez? Guk hasieran bintzat atxedena eskatzen zen duten, baina nahiko atxeden izan dezute, ez da? Bueno, guk hasieran esan dugu hori, eta hirugarren tandakoak esan dute, beak hirugarren tandak etoko ziala. Baina ustez denbora, emango zutela, denbora gutxi joan konpontuko zutela erru hau, ez? Badizen erru hau, baina nola ikusian, beste denbora la pasa duten, badizen problema hori konpontzea, ikusten dugu gure tandan eta berginela, baina ongoan, arbitroak hartu dute, hirugarren tandak etatzia, eta guk horrekin ez dago. Hala ere, zozketa eginda, orantxe emango zaio hasiera hirugarren txanda honi, eta ez dago zer eginik, ez da? Bueno, ez da ez egin gu protesta egingo jarrita gue baliza, baina ikusko dute gertatzean, ez? Oan ikusi behar, aban zera bilartze duten epaileak, eta, bueno, ikusten dugu deretsua dela, gue tandan eteatzia, eta, problema bat izan duela, bueno, denentzako okerra izan duela, ez?
Baina nik uste bigarren tandak eta gainera eta guek aldetik. Pedro, urduritasuna eta giro nahiko arraro ikusten da momentutan hemen zuen artean, mintzat? Bueno, claro, nerbituak, estrobeko nerbitut normala ditu gabeak, ez honen bakarrik. Lehenian gertatzeia, oan beste problema gertatu balizake, baina nabeak ditu nerbito klasikoak. Bale, eskerrik asko. Esan beharra dago guk erabat ulertzen ditugula eta zu etxean zauden horrek ere gu bezalaxe ulertuko duzula hauen urduritasuna, hauek egunero ateratzen dira bere entrenamentutara, hauen buruan jakina orain urte sasoi honetan, denboraldi sasoi honetan beste estropada batzuk, honetaz gainere badaude, estropada bera garrantzitsua da, 7. Orioko bandera dago jokoan, eta jakina, hainbeste denbora pasata gero astean zehar estropada eder bat egin behar diagu eta ea gauza ondo egiten ditugun eta horrelako zerbait gertatzea normala da urduri egotea eta jakina hemen dagoen tentsio puntu hori erabat normaltzat jo beharrekoa da eta orain ikusten duzuen bezala hor da Donibaneko ere tartean sartuta ez dut uste arazo berezirik izango denik bigarren txanda honi azera emateko ez dakitor bere protestaldia agertu nahi izan duten edo behintzat azaldu bereie konformez daudela baina lehen esan duguna hemen kontua zuzenena behintzat momentuz ahaztea gainontzeko guztiak erraza ez baldin bada ere gutxienez baztertzea eta ea estropada polit bat ikusten dugun estropada ikusgarri bat ikusten dugun eta gero delegatu eta epailen arteko eztabaida horiek lehorrean egin ditzaten. Gerokoa bulego lana izango litzake. Lehen kaletik Kostape, bigarrengotik San Pedro, hirugarrengotik Orillo eta laugarrengotik Castro. Eztabaidan epaileak, baina untziak, patroiak eta estatxak prest. Eta epailea hortxe duzue. Hasera irtera agindua emateko pronto eta gogoratu Euskaldiga ere jokoan dugula gaurkoan eta estropada hasi zaigu, estropada garrantzitsu hori hasi zaigu Castrok aurre hartuko balio bi posturen aldearekin Kostapek bertan berak geratzen da, bai ikusi dugu, nola bertan berak gelditu den ez dakigu bakarren bat lehen dago atera den eta epailea hortxe bere banderatxo gorria aidean duela esanez txanda hau ere bertan bera gelditu dela eta ez du gaur eztabaida eta sesio faltarik San Pedro izan omen da. Bai, aurretik atera dena, ez da? Bai, aurretik irten dana. Ea, Fernando Lopetegi gure errealizatzaileak errepikapena ematen digun. Ez da askotan erraza izaten antzen baten, baina bai, badirudi pixkataz aurretik hasi dela. Orain, aurretik hastea, batzutan izaten da irtera eman baino lehenago atera zarelako, edo oso ernez eundelako eta aurretik atera zarelako. Hori ez dugu, ez da behatuko, ez bai dugu horretarako daturik, kontua kontu. Berriro egin beharko dute azerako txampa hori eta 20 segunduren barruan izan denez ez diogu gaitzakieri jarriko oraingo honetan epailek hartutako erabakiari eta aipatzen ari ginena gogoratu txanda honetan erabakiko dela Euskal Ligako irabazlea eta horrek bi aukera dituela edo Kostapek lortuko du edo Castrora joango da, aukerarik gehien Kostapek du, baina hori ere erabakitzeke dago eta hori ere berehala jakingo dugu. Eta gure alboan, San Pedroko ordezkaria, gaur San Pedrok hemen patxan dauka ordezkari bezala eta, bueno, hainbeste atzerapenta gero, urduritasuna untzian ere urduri izango dira arraunlariak eta San Pedro izan da lehenago irten dana. Faltate zaiguna, atzerapen honekin eta, bueno, garbi dago alde egin dugula eta, bueno, arretxairapena handituko dela. Ados altzaude ez du hemen hartutako erabakiarekin, ez? Zuek lehenago irtetzea.
Hombre, ondo hartuta dago. Hori gu erabaki behar dugu hori epaileek esaten dutena, epaileek esan dutena, hirugarren txanda aurrerago bota, pues hori aurrera beraman behar dugula. Ja ba, orain irtera ona ematen den eta estropada polita ikusten dugun, eta. Espero dut estropada on bat ikusten dugula eta zer gertatzen den. Eskerrik asko. Zuri. Eskerrik asko Orioko San Pedroko ordezkariari barkatu eta bere hitzak ere erabat tajuzkoak onartuz aurretik atera direla. Eta hortxe ditugu berriro ere. Pentsatuko duzu zuek ere, Jose Luis Korta pixkat ezagutzen duzuenok, ez dela giro izango Castroko untziaren barruan, hemen genio faltarik ez dago, eta hortxe duzue Patroi. Estatxa hartzeko prest Jose Luis Korta. Patroian lana gaina hori da pixka bat, erne eta esna eukitzea bere taldea mutilak. Honek edukiko ditu. Nik uste baietz eta erne ibili berra bestela kanpoak edatuko dira, horrela ibiltzez dienak. Baina beti azken finean hori da, beti aipatzen dena, urduritasuna, eta olako irtera faltzu otxarra egiteak prestakuntzat. Ja. Hasi zaigu, oraingoan badirudi baietz. Txanda nagusia ditu beharko diogu, berez hirugarrena zena, baina gaurkoan bigarrena izango dena artean beste bat dagoelako egiteko. Laster burutuko dituzte lehendabiziko estreineko 20 segunduak eta hor balekoa izango da estropada ezer okerrik gertatzen ez baldin bada. Ez ote da hala izango. Eta hortxe lehendabiziko txanda horretan, lehendabiziko txampa horretan, lau untziak. Laurak ere indartsu atera dira. Aipatu izan dizuegu, gure Euskal Telebistako erretransmisio hauetan, hor pixkat igertzen dela punta-puntan dabiltzan horiek eta beste batzuen arteko aldea lehendabiziko txampa indartsu horretan, inork ez du nahi hemen ere atzean gelditu, eta badirudi etxekoak eta San Pedrokoak direla, zertxo bait aurrera egin dutenak, naiz eta jakina. Oraindik minutu bat bete ez denean ez dagoen jakiterik alde hori benetakoa den ala ez. Batzutan arrunen egiteko erak eta konzentrazioak horrelako gauzak erabakitzen bai dituzte. Irudiak hori erakutze duten, herriko kaleko bi ontziak, San Pedro eta hori zetxo bat aurreago zuztela eta bestia pixi matatzea. Hori gertatzen da pixka bat, irteerako txampa mota hori talde bakotxan nola dukan, ez? San Pedro ezagutzen dugu oso irtera azkarra dula, eta horren dio, zertxo bat aurrea jotea, ez? Hor dago pixka bat, bakotxa bere taktika, ez? Bere jokua estropada aurrenetik puskatu edo lasai bere erritmoa lehenbailen hartu, ez? Batzuk txampa luzeago egiten dute besteak bezala, eta gero, agian hori zaila izaten da gero mutur hori eustea, ez? Aurreko mutur hori. Baina hor bakotxak bere martingala jokuan jartzen du, ez? Gogoratu, Castrokoen Patroi Jose Luis Korta dugula. Oscar Rodríguez uste dutari dela Oriotarrekin, Fontana arituko da San Pedrorekin, eta Joseba Arbona, Kostapekoen Patroi. Hauen lana gaurkoan ere garrantzitsua izango da, ez bakarrik itsasoaren egoeragatik, baizik eta orain eskatu behar zaielako mutilei, eskatu beharreko hori, duten guztia, eta gogoratu, era bat garrantzitsua dela eskaintzen ari gatzaizkizuen estropada hau. Eta Juan Carlos Fontan animoak emanez, beraien mutilei, beraren kuadrillari. Eta bixi-bixi ekin diote. Luis, hemen atzerapenak eta ez atzerapenak orain ahaztuta daude. Hemen lanerako grina eta prestakuntzak ematen duen indar hori atera behar da. Orain artekoa kontua zen eta hemendik aurrekoa bestea, ez? Eta gero aipatu ere bai, denboraldian zehar, orain jokuan dagoen txanda ontako taldekideak askotan denboraldian zehar ikusteko aukerik ez dugula izan, ez? Batetik, hori joko taldea beste txanda batian aritu delakoz, eta telefonikako estropada horretan izan duzen txanda neko garrantzitsua, baina, pasaitarrak etxe ostenan, eta nik uste dut hau oso txanda garrantzitsua dela talde hauek, lau talde hauekola alkarren artean ikustea, ez? Komentagarria egiten zaigu ere, Zuri Xarkizia, aurten bi untzirekin ikusi ditugula Oriotarrak,
kanparekin eta txikirekin. Zote ziren moldatu txikirekin behar bezain ondo? Badirudi, oso teknika handia eskatzen dula, niko ontzi ura xaletako eta niko ondo ibiltzen dela, eta beren probak egin dituzte denboraldian zehar, nola ontziekin, ala patroiakin ere, eta orain arteko, aldaketa guztia denak onartzekoa dira, eta honea etortzen dira pixka bat, ja garaio ontako pixka bat fijatzeko taldea, ontzia, patroia, arraunlariak eta denak. Orain arteko aldaketak, denak ongi etorriak izaten dira. Txarri izaten da, hemendik aurrea aldaketak egiten hastea. Txarri izaten da aldaketa egin eta gaskiago ibiltzen. Bai, hemendik aurrea egiten dira aldaketak neko istilutzuak izaten dira, ez? Benetan gauza kuriosoak ditu, gure kirol honek, hain zuzen ere, Pedro Cuestarenak direlako. Bai, Pedro Cuestak egindakoak izan nahi nuen, bai kanpa eta bai txiki untziak, eta biak jakina molde berarekin egindakoak izango dira, eta ustez oso antzekoak, baina batekin bestearekin, baina desente hobeago dabiltza Oriotarrak, eta hemen garbi ikus dugun gauza bakarra zera da, Oriotarrek aurrera egin dutela, beraiek izango direla estropada buru lehendabiziko ziaboga horretan, Oriotarrak 5 minutu azpitik egingo dute ziaboga, 4 minutu eta 55 bat segundutan, eta gainontzeko 3 ontzien artean segundu baten alderik ez, guk hartutako denborak 4 minutu eta 59 segundu eta 5 minutu artekoak, baina alde nabarmenik gabe, ziabogak ere desente antzekoak izan dira, eta badirudi sartzean ziren aldeak irtetzean ere mantendu egin direla, eta hortxe dituzue arraunean bixi-bixi atzean gelditu nahi ez dutelarik kortaren mutilak, eta errepikaturik lehendabiziko ziaboga bigarren txanda honetan, baina era berean txanda nagusia den honetan Euskal Liga erabakiko duen txanda honetan. Eta Oriotarrak izan dira lehen postuan, 4 minutu eta 54 segundu epaiek emandako denborak dira. 3 segundu atzerago Kostape 4:57, San Pedrok 4:19 eta Castro laugarren postuan 5 minutu eta segundu bat. Gure denborak kontutan hartuta alde txikiren bat bai, baina alde nabarmenik ez, eta hortxe duzue lehen Vicente Korta, Castroko presidentek aipatzen ziguna, nola hartzen duten ziaboga era bat boiari itxatxita ahal dutelarik, eta hortik lehen izan ditugun arazoak, baina zein irudi politiak hauek ere, nor baino nor hori jo aurretik dutelarik Erreka, Libia eta Castroko untzia, eta hortxe, inorkestu nahi hemen atzerik beraientzat, eta itxasuan ere ez dirudi arazo nabarmenik dagoenik, aipatzen genuen balizakin izandako eztabaida izan denean arazo txiki hura izan denean agian haizea edo etortzitekeela, baina lehorretik begiratuta behintzat ez du ematen gehiagora joan denik. Ez, haize pixka bat dago, baina, nik uste dute itxasuan egoera eta ikusten diren baga horiek eta, lehengo tankera daudela, eta alderdi hortatik ez dut uste istilotxo ondik izango denik seguraldia, mantendu egiten du, eta izugarrizko estropada ikusiko dugulakoan eta ikusten ari geralakoan, ez? Castrok bandera irabazi egin beharko luke, eta Kostape 3. atzera izan Kantabriarrek aurre hartzeko Gipuzkoarrei, lan erdietara heltzen ari garenean ez dirudi hori posible izango dutenik Kortaren mutilek, Oriotarrek ikaragarrizko lehendabiziko luzea egin dutelako, eta nabarmen direlako aurretik, eta hemen bai ikusten dela oreka hori, ezta? Urteetan ari diren aurrenlariak, eta era berean mutiko indartsuak eta bere lana, bere ofizioa zein den badakitenak. Horre kezkarik ez dago, ez hori jo talde izugarri bada, izugarrizko mutilaldia dauka, eta ez hor barruan daudena, baizik eta lehorrian beste 3-4 bat launen aldaketak egiten dituzte, eta hor leku askotan gertatzez dena aldaketoik eginetare ez da taldea geisten, ez? Orduan, nik uste dute izugarrizko taldea daukala,
eta, bueno, hoi jarraituko luteke oraindik urte batzutako ere bai, Eta gero, bueno, hor dago, denboraldian zehar, pixka bat gau pizkortu duna, hori izan du dira, kostapeko errekontzikoak, eta orain, bueno, lehenengo maniobretan ikusi dira bigarren egin dutela, eta pixka bat estutu nahiko diote gauza, bueno, batetik beti aipatzen duguna gaur, arratzaldean zehar ikurrin hau dago, liga, eta nik uste dute garrantzitsuenetako bat hori dagoela, momentu honetan kokatu, taldean non dagoen, bueno, datorren asteko garrantzizko estropada horri begira, Bigarren luzean gara, bigarren luzean, luze joan zaigu dagoeneko estropada, eta ari dira hurbiltzen bigarren ziabogara, Oriok aldeari eusten ote dion edo esan daiteke, eta San Pedro eta Kostaperen artean ere ez dagoela alde handirik, ez dira zerra izango Libiako mutileak, hauek makina bat gora bera izan dutelako aurtengo urtean ere, eta gauzak beltz zamar ikusi eta gero Zumaian garaipena lortu zuten, eta handik aurrera badirudi hobeto ari direla, eta San Pedroko ikurriñan ere ligako sailkapen hartan garaipena lortu zuten, eta hortxe duzue bigarren ziaboga, hori jotarrentzat lehendabiziko postua, bigarren San Pedro, hirugarren Kostape, laugarrengotik Castro, hortxe maniobra egiten, hauek ere desente atera dira horko ziaboga horretan, eta lehen gertatu den bezala, orain ere badirudi laugarren kale horretatik olatuak geixiago bultzatzen ote duen, eta beraz maniobra zertxo bait zailtzen, eta garbi ikusi dena da Oriok aldea mantendu egin duela, eta San Pedrok eta Kostapek ikaragarrezko leia eskainiko digutela bien bitartean. Hor ikus dezakezue Oriotarren ziaboga hori, eta era berean San Pedrorena eta Kostaperena, eta berehala emango dizkigu denborak Xabier Randuezak. Oriok egin du ea ze alde dauden. Bai, Oriok egin du denborarik onena, 9 minutu eta 56 segundu. 3 segundu atzerago, 9 minutu eta 59 segunduko denbora eginez San Pedro, hirugarren Kostape, 10 minutu eta 2 segundu, eta pixka atzerago Castro, 10 minutu eta 14 segundu. Eta gure kamara esan dizuegun bezala, hortxe sartu dugu Castrokoen baimenarekin beraien atzekaldean, eta ze irudi politak eskaini dizkigun ziaboga egiterako orduan. Eia gogorra ikusten ari gara, San Pedrokoak ere hor daude. Bai, San Pedrokoak ez dute amurreman, denboraldian zehar horri bilidia, hirugarren eta laugarren eta estropada, bueno, nire uste genuen talde horrentzako niko kaskarrak, San Pedro bere ikurriñakoan izan zen lehenengo irabazi zuten estropada, gero gaina maus bateun Zumaiakoan, eta gainentzekoan horri bilidia, Zarauzkoan bi egunetan laugarren eta zeigarren, bile batu eta bosgarren egin zuten, eta bueno, nik uste dut telefonika berriz Getarian bosgarren egin zuten, eta bueno, oso garrantzitsua dela gaurko txando honetan hor egoteak. Nik uste dut aukera handiak ematen ditola, Orion horren hurbil egoteak, eta dudarik gabe beti aipatzen duguna, Kontxarako estropadetako eta sailkapenerako hor egoteak, bueno, morala eta indar handia emango diote. Barkatu Koldo, baina hemen gure onduan Jose Luis Quintana daukagu, eta honek bai daukala une honetan morala ez. Castrok irabazi egin behartzun gaurko ikurriña, eta zuek hirugarren ez gelditu, eta badirudi ez dela horrelakorik gertatuko, eta Euskal Liga behintzat zuentzako izango dela. Edo alderantziz baita ere, guk erabazita Castro ikuera atzetik gelditzea. Ez ikusten dena ez Castro atzetik geldituek eta hortaz lasainiok. Baina kezkatuan nio, zati San Pedro muturra ondo erakitze digu eta zaila izangoek, San Pedro berriro muturra ematia. Beno, ematen du orduan Euskal Ligakoa erabakita dagoela, orain gaurko asmoa eta helburua behintzat San Pedrokin leian ibiltzea, Orio oso urrutiala. Urruti ez, baina ikusien ez Orio indartu ziok eta guk hor gaude, gure maila eman nahian, eta San Pedro aurre hartu goiko mengo ziabokan, hain ikusi, behar omendik aurrea segertatzean.
Gaurkoa ikusita, datorren ostegunerako gauzak nola? Lehen bezala, zaila ziok. Jende asko gaude hor muturra sartzeko zazpien aurrena. Eta zaila ziok. Edo zer gauz gertatu lehizke, zeago gatxarra eman, nahi egualdi aldatu. Bukatu arte, inor ez dela zei gelditzen. Ikus dezagun orain ze gertatzen den, 3. ziaboga honetan. Bai, a ber ze gertatzen, bai. Ikusten ari garena da, Oriok aurrera egin duela, bere arraunean egiteko era dotore horrekin, edo era dotore horri esker, eta hauek bere txandako garaipenaren bila doazela amorraturik, dena den, pozik egoteko motiborik badu Quintana jaunak, Euskal Liga inongo kerrik ez dela, kostapera joango delako, azera ikaragarria egin zioten Euskal Ligari kostapekoek, eta lehen da biziko estropada horietan gauzak ikaragarri zail jarri zizkieten beste gainontzeko guztiei, eta hauek egin duten denboraldia ere, benetan aipatzekoa da. Donibane Zigurun lehen da bizi izan ziren, gero Castron ere irabazi egin zuten, Elkorreon, Lekeition izan zen estropadan ere bai, Pasaian ere bai, Diario Baskoko ikurriñan ere bai, oso denboraldi dotorea egin dute, baina denek azken postre hori nahi, kontxako hori nahi, eta hor gauzak zail daude guztientzat. Hori jotarrentzat, 3. ziaboga, 15 minutu eta 12 segundu guk hartutako denbora, San Pedrokoak 6 segundu gehiago, hori jotarrak baino 10 segundu gehiago kostapekoek, hau da, San Pedro eta kostaperen artean 4 segunduren aldea gutxi gora bera, eta urruti, oso urruti. Castrokoak, ez dakit hauek, etxi egin ezote duten, eta hortxe beraientzat ziaboga, lehen da biziko luzetik gelditu dira atzera, eta aldea, beraientzat kontra den aldea, gero eta hundiagoa gertatzen ari da. Eta ikusiko dugu, ea denborak jakiten ditugunean, gure begibistak adirazi duguna, bai ez datu egiten den, hau da, aldea mantentzeaz gaina hunditzen ari dela, nahiz eta San Pedro eta Kostape estropada oso politia egiten ari diren. Irudi politiak. Bai, ikusten ditugu baina, lehenengo kalekoak eta bigarrengo kalekoak, eta hori jori 3. pixka bat, beti aipatzen dugun ez zero kale aruntz etorri direla denak, ja azken maniobra eta azken luze honetan, hori lortu daiteke aurretik joteak, orduan beste ontziari trabik ez egiteekin. Aldea baldin badago, ezta? Bai, denak zero kale aruntz datozte, hori, ez? Aitzea eta baga txikillo aprobetsatu nahian, ez? 3. ziaboga honetan, 9 segundotan dauzkagu 3 lehenengo utziak, hori izan da lehena, 15 minutu eta 11 segundu. San Pedro 2. 15 minutu eta 17 segundu, Kostape 3. 15 minutu eta 20 segundu, eta Castro atzerago 15 minutu eta 47 segundu. Beraz, 9 segundu, Orillo eta Kostaperen artean, eta lehen aurreko ziabogan, bigarren ziaboga horretan, aldea 6 segundutakoa zen, aldeak pixkat gorantz egin du, 3 untzi hauen artean, eta zaila izango da, benetan zaila izango da, txanda honetako garaipena kentzea Orillotarrei, eta askoz ere zailago izango da, Kostaperi Euskal Ligako garaipena kentzea, 83an. Koldo, barkatu. San Pedro irabazi zuen, bai, esan? Gure onduan Castroko presidentea daukagu, berriz ere Vicente Kortarekin gaude, eta ez dakit gertatzen ari den, baina nahiko atzean gelditu da Castroko ontzia, ez da? Bai, aurreneko largotik gehatu gatzen, da gero largo baketxoko 17 segundo hola galtzen nahi, ez da normala, nizta ize pasatzen nahikoan. Ez da, sekula urteko estropa txarren nahi denegan, esperantza ondiak intorreka, eta nizta ize pasatzen nahikoan, balizen kulpik ez dago, horke baliza ikustea irutikan hori hor dabilela, eta besteke bai, eta
Nei txerutzen baizen kulpikan, ni eta ize pasan, zoze errarua pasatzen nahi da. Ez da normala largo baketxoko 17 segundu kentzen, eta txarrena iretzaio kentzen dago ez ga honenak, baina ez da txarrenak. Pantzen asteazkenean Getarian ikusi genduen, Castrok maila ona eman zuen, gainera uste arraunlari batzuk utzita, gaur dana emateko utzita, kanpoan, eta horregatik ez dago esplikaziorik. Eske titulara bezala 3 uzkanpon gehatu ziren, Getariko estropan da, gaur barren indiatan, ez da hit. Oien kulpara ez da, ez zaitirutzen izango nikan, baina nik eta ize pasatzen, ez da normala. Porque ikustea minutu bat sartuko ju eta ez gaude olako ona, baina ez da olako txarrak, nik ez da ize pasatzen nahi da. Jose Luis lehen ikusi dugu, aserre untzian, eta ez dakit, zer ikusirik izan dezake lehengo atzerapenak eta gertatu den guzti horrek. Bai, eske tanda kanbiatu duen, kalentamentu egiten hasi dira, eta gero berriz tanda kanbiatu nahi zuenin, eta horregatik esan dira problemak eta bastante azarre atea da, baina horren kulpik ez da irutzen. Hemen ikusten dugu ikarri izturtzan bigarreko puestoako eta utzi. Eta begira, San Pedroko karraunetik geratu egin die, eta iztilloa Kostape eta San Pedroen artean, Kostape eta San Pedroren artean eztabaida da, San Pedro gutxi egin diote lanari, elkarri urbilduz joan dire, San Pedrokoak eta Kostapekoak, eta gauza bakarra garbi ematen duena da, hori jok irabaziko duela. Eta Kostapek hobeluke lana bukatu, Euskaldiga ere jokoan dagoelako, urruti da Castro, baina hemen lana bukatu egin behar da, eta hori jotarrei zorionak eman behar jakina, beraien lana amaitu dutelako, beraien txampa behar bezala egin dutelako eta garaipena lortu dutelako, baina eztabaida egun honetan, eztabaida izan behar. Txanda honetan ere, zartu dira Kostapekoak, hortxe dituzue San Pedrokoak, azkenean sesioa nagusi bigarren txampa honetan ere, eta ez dakit behar den bezala bukatuko dugun gaurko egun hau, eta bakarra dakiguna da hori jo bere lana egin duela eta irabazi egin duela, eta gero epaileek erabaki beharko dutela Kostape eta San Pedroren artean zer gertatu den. Irabazailea, dudarik ez dago hori jo izan dela, eta nik uste dute epaileak nahiko istillo izango dutela hori zuzentzen, ez gertatu dena. Esan dizuegu, joera zela barrurantz etortzea, ez zegoen hor bi untzi hoien artean alderik. Beno, Koldo, ea Jose Luis Quintanak ze esaten digun, beak nola ikusi duen edo zer gertatu. Niretzako, omendik zaila dek esatia, baina ikusi da enez guk gure kaletikan sartiko dut, lehenengo kaletikan. Harrapatzen ginean San Pedroi, eta San Pedro txolokertua zegoen honengo, kale hontara. Niretzako gure maniobra ondo egina zegoen, San Pedro sartu gure kalea. Aber zer abakitzuten juezak. Bueno, barkatu gero hitz egiten jarraituko du, lehenengo iragarkiei tartetxo bat egin beharko dugu, eta gero jarraituko dugu hemendik horiotik. Halaxe da bai, tartetxo bat iragarkientzat, eta bere alagara berriro ere zuekin, istiluz betetako estropada honetatik. Eta trintxerperen artean sartu dela, eta norbaitek esango du, ari da Lujanbio, oraingoan ere. Egiten ari da beretako bat, ni uste dute berea dela, baina ona, oso maniobra ona izan da, eta hori, pixka bat aprobetxatu nahian luze, guk aipatzen dugun zero kalea honea, orduan maniobra era bat txoil bukatu baino lehenago utzi abiadurakin, eta hortikan ja lehenengo kalea abiatu zuzen, Zenba gauza ikusi beharratu ditugu gaurkoan, Xerri, normalean ikusten ez ditugunak. Egia da, batetik boia, bestetik San Pedroren txarra, gero Kostape eta San Pedroren arteko eztabaida, epailea pili gabe, eta bar, Hori ere eklipsearen kontua gote dira ba, edo ilargi betearenak, edo auskalo zerrenak diren, baina hemen gauza xelebrea ugari ikusten ari gara. Jakinen berrezen eragina den, baina zerbait gertatu dela gaurko honetan, Euskal Telebistako ikusle guztioi eskaintzeko behintzat gauza mordoka bat badugu, eta hortik ez dago aitzakierik. Hirugarren ziabogan denborariko berena hori jorena da, San Pedrok 6 segundu eta erdi gehiago, gertu Astillero, Kostapek ia 10 segundu, eta handik aurrera aldeak nabarmenak, eta beraz, Astillerok ze denbora egiten duen
jakin behar dugu bandera bertan gelditzen den, ala Kantabre aldera joaten zaigun jakiteko, itxura guztien arabera hemen bertan geldituko da, baina hauek ondo doaz aldea lortu dute, nik uste horreginiko estropada aztertu beharrekoa dela, Astillerok denbora asko zobea egin du lehen, baino atera da buskatzera estropada eta ahal dela baga txiki hori aprobetxatzera alde hori kenduz eta duten guztia azkeneko luze hortan emanez. Bai, horre erakutsi nahi dute, hori, talde indartsua dela eta betikoa, denboraldia momentu honetan nola dauden prestatuta hori erakutsi nahian, Eta esan hori, hirugarren maniobroetan Kostape baino zertxo bat eunenekoak denboa hobetu egindula, eta esan hirugarren luzi honetan lehen aipatu duguna, San Pedro eta Kostapen artean istilu izan delarik, Kostapek denbora asko galdu dula, eta hauek luzia, nik uste dut oso luze hona egingo dutela Astillerok, eta Kostapen aurretik eratuko dit dudarik gabe, Begira, nola hartzen duten olatua Astillerkoek, ez da olatu handia, baina olatu luze horretakoa izaten da, eta horri ere etekina hartzeri badago, orain oso txampa politia egin dute, olatua behar den bezala hartuz, orain olatu gainean Donibanekoak ere. Bai, eta horre, istilutzu dijoa, Donibaneko aurretik joa, baina... Begira, berriro ere Astillerok ze olatu politia har dezakeen, luze hortakoa, eta azken ahal egin horretan ari dira, ezusteko ama nahirik Lujanbioren mutilak, beraientzat izango da hirugarren txanda honetan garaipena, inongo zalantzari gabe, eta oso estropada politia eginez, politia eta berezia. Hortxe bere azken ahal egin hori, eta begira nundik sartu den, beraien denbora 20 minutu eta 28 segundu hori guk hartutako denbora. 20-25 barkatu, 20-25 bai. 20-25 hortik, biliko da gutxi gora bera. Ba, eta Kostapeko 20-30 egin ditu, orduan 5 segundo behago, Kostapeko 20-30 egin ditu bai. Beti ere interesgarri izan da, Ziabogatan aurreko txandatan aritu diren Kostape, San Pedro, Orio eta Castrorekiko aldea nola zegoen aipatzea, Astillerok nun kokatzeko erabakitzeko, baina hemen balio duena azken denbora da, eta azken denboran garbi antzeman da, Orio dela bere uretan jokatu den estropada honetan garailea, zorionak Oriotarrei ere, zorionak Kostapekoei Euskal Ligako garaipena lortu dutelako, eta uste dut nik gaurko estropada honek urrengo egunetan ere makina bat eztabaida ekarriko dituen. Bai, dudarik gabe, komentaioak eta izbide handiak ekarriko ditu, baina, gauza nik uste dute akatzak bastar bateo utzi eta gauza, nahiko normal fundela, nahiko ongi zuzenduta, eta, esan hori joki zugarrezko estropada egin dula, eta nola ez Astillerok ere. Astillerok azken alde honetan, ikusi dugu, Espainiako txapelketare Orion atzetik bigarren, telefonikako estropadan ere bigarren egin zuten Getarian, eta Astillero, haida erakusten talde indartsua dela, eta hor dagola, lehenengo maila horietan kokatua, eta, zer esan handia daukala, hemendik aurreko estropadetan, Gure denborak zuzenak baldin badira, Orio da irabazle 20 minutu eta 12 segundu, Astillero bigarren 20 eta 25, eta hirugarren Kostape 20 eta 30, 20 minutu eta 30 segundu, ez dakit Xabier Randuezak denbora ofizialak badituen. Hementxe ditugu denbora ofizialak, eta Astillerori 20 minutu eta 27 segundu jarri dute epaileek. Bigarren postuan Donibaneko 20-46, azken txanda honetan, noski. 20-53 Hondarribiak eta Trintxerpek 21 minutu eta 7 segundu. Beno, ikusi beharrekoak ikusi ditugu, luze posterdietan hasi gara, 8 hamar gutxi badira, eta minututxo bat bakarrik dugu garbi dagoen gauza bat aipatzeko. Gaurkoak bukatu zaizkigu, datorren ostegunean sailkapen estropada izango da kontxarakoa, gauzak larri daude, eta asko jokoan, eta asko hor sartu nahi di.
Bai, dudarik gabe, ez, denboraldian ikusten dute bi zatitan egiten dela, bat orain arteko estropadak eta besteak hemendik atzeakoan, ez, orain arte, ba hori, naizta lehenengo aldi hartan Koistapek erakutsi, ba bueno, bere maizotasuna, Gipuzkoako txapelketatik onuntz hori jo erakusten ari da, atera den estropadak guziak irabazi ditu Espainiako txapelketa barru, eta dudarik ez dago, hor dagoela multzo bat, ba bueno, ia esan daiteken fijo batzuk 3-4 bat talde, eta gero beste 3 puesto horietako betikoa, ez beste 6, 7, 8 bat talde daudela, eta hor istiluak hor daudela, eta ez ustekoak hor gertatzen diela, ez? Hor ja behin 4. 5. 8. bitarteko leku horietan, ez? Hau etxe beraz eskaini beharrekoak inituenak eta gogoratu behar dizuegu. Datorren ostegunean Donostian gertatzen dena ikusi ahal izango duzuela era laburtuan, baina era osatuan espero dugu. Hauxe hori jotik eskaintzeko behar genuen guztia, eskaintzeko genuen.